hori lehen hausia. Jaialdia bidea, kontzertuak eta bidea egitura hori, hilaren 26 eta 27 izango da, eta azkanar 21 igandean jatuko da. Horren barnean, asteazarrera ekintzak egongo die, igandean hasiko da, inaugurazioaren ostean, Beseko Gaztetxean kontzertu bat egongo dalako, Gaztetxean eta Azpan artean tolatuta, Astra Artimus izango da. Austrialen eskaita izango dugu, klasikoa betiko modun, urten lortu dugu lehenengo aldizten golatako infotoin izatea, aurten ere bertan izango da, eta larun baten beste klasiko bat, Irudi Herriruz, Austrialen txapelketa, eta karpan izango da. Kontzertu buruz, kontzertu aurten bi egun egongo dira, bide esan bezala, Ostirala 26 eta 27, Ostiralean prestatu pixkat gaur rockeroago bat, ekerreko ditugu taldeak, indo rockeroan gutzen edelako diago ez. Lehenengo kontzertuak 10 hasiko dira, lehenengo taldea Erroma izango da, bertan esango kide bat dagoen, ez eta Donostialdeko talde bat izan, Erroma eta gero, maika kaldera edo, Lisago egongo dira gurekin. Pentsatu dugu, 2010 urte honetan, oihartzun gehien lortu duen taldea, eta merezi, eta asko merezita gurekin egongo den taldea, Lisago izango da ez. Lisago eta gero, mutur beltz edukiko ditugu gure artean, pixkate soinu rockero, berain soinu rockero tipikoekin, eta mutur beltz eta gero, Bartzelonatik No More Lies talde mitikoa egongo da ez. Kontzertuak arratsaldeko 7etan hasiko dira. Eskenatoketa egoko diren lehenak kuarto de hora izango dira. Hauek eta gero Gasteiztik Submission City Blues etorriko dira, beraien blues rock erritmoekin. Eta hauek eta gero, aurten egin dugun apostu potentena edo egongo da, Zaragozako Bigot. When I get off too soon, 'cause I've been far from you. Sometimes feel underdone, turn back the way to the California girl. Beratziak gutxitan olako zerbait izan kontzertua, horretarako ez, arratsaldeko giro hori indartzeko edo. Eta gero, Aliment taldea dutiko dugu, Gironako talde bat da, pixkate punk garajeroa egiten dutela, eta oraintxe bertan argitaratu dute beraien disko berria, eta lortu dugu baita ere, behasendik osatzea. Belako deitzen dira, eta nahiko sortan dugu dugu, pixkate kontratutu genitunetik, gaur egun arte, nahiko jartzen hartu duten zuzen ere, Euskadi Gazteko maketaliak eta irabazi dutela. Maketa gaur den aldera edo, Obitz talde estatu batu barra dukiko dugu. Eta guretzako oso salto kualitatibo importante izan da Obitz gure artean ikitzea, esan bezala New Yorkeko talde bada, eta lehenengo aldiz lortu dugu estatu batutik etortzen den talde bat gira baten edo jazpan egitea bere parada, ez? Eta Obitz eta gero, edukiko dugu Wilhelm and the Dancing Animals, Iruñatik datozte, eta beraien erritmo folk poperoekin oso kontzertu divertigarriak eta gomendagarriak ematen dituzte ez. Gaua bukatzeko estereotipo kantagarriak izango ditugu gurekin, beti saiatu izan geha
ordu horietako talde bat ekartzen ez, pixkate jendea dantzan jartzeko almena edukitzen dutena. Gogoratu doaineko jaialdia dela eta bukatzeko eskertu berriz ere udaletxeari eta parte hartzen duten bolondres guztiei eta gerturatuko den jende guztiari.